Kataluniako Batzar Nazionalaren egoitzan eguneroko jarduerarekin jarraitu dute gaur. iPad batean jarrita zeukaten kongresuko emanaldia, baina ez diote arretan dirik jarri. Ens basem en la declaració de sobirania que va fer el Parlament de Catalunya. Kataluniako parlamentuko subiranotasun aldarrikapena lehensten du batzarrak beste guztiaren gainetik, eta uste dute ez dutela zertan Espainiari baimena eskatu botoa emateko. Katalanei azaroaren 9ko kontsultaren nondik norakoak interesatzen zaizkie, baina kongresuaren eztabaida bera gutxik jarraitu dute, etxetik kanpo behintzat. Poca gente, nadie. De hecho lo tenemos puesto por tenerlo, pero nadie. Taxista honek dena den diputatuen argudioak entzun nahi zituen. Por curiosidad, a ver cómo defienden un poco el tema de lo que es el referéndum. Para explicarnos realmente la situación que se vive aquí, que se ve que ellos no la comprenden. Madrilek emango duen erantzuna aldez aurretik jakina da, eta askok pentsatzen dute ez duela ondoriorik izango.